Hemen ondoan ikusi dezakezuen bezala aurrera doaz eguneko arreta zentroa eraikitzeko lanak. Zuaiztin, hemen, bigarren solairuan, eguneko zentroaren ondoan. Izen antzekoa dute, baino ez dira gauza bera, naiz eta zerbitzu antzekoa izan. Eguneko zentroa martxan dago, aspaldidanik, eta bertan 2 eta 3 graduko dependentzia maila duten pertsonak artatzen dira. Pertsona hauek orokorrean dependentzia maila altua dute eta autonomia tamalez galduta. Eguneko arreta zentro berria ondoan kokatuko da, baina bertan 1 gradu maila duten pertsonak artatuko dira. Dependentzia arina edo arriskua duten pertsonak. Eremu berriak 100 metro inguru izango ditu eta 15 plaza berri egongo dira. 15 plaza hauek, esan bezala 1 graduko dependentzia duten pertsonentzat eskainiko die eta gehituko zaizkie eguneko zentroak dituen 20 plazei. Eguneko arreta zentro berria egokitzeko lanek 127.000 euroko inbertsioa suposatu dute eta zerbitzua martxan jartzen denean astelehenetik ostiralera eskainiko da.